Euskararen nazioarteko eguna ospatzen dugun hontan, euskal ortofonistak lantzen ari diren lantresna berriaz ariko gara. Arratsaldeon ikusentzuleok eta euskara hutsean ari den gure irratiak 40 urte bete ditu aurten, datorren astean ospatuko dute. Xehetasun guztiak jarraian. Iga izeneko tresna garatzen ari dira euskal ortofonistak beren beharretara egokitutako tresna erabilgarri bat sortzeko xedez. Euskal ortofonisten artean hori zen denek partekatzen ginuen traba bat gure praktiketan. Beraz bakotsak bere aldetik errango nuke itzultzen ginituela tresna batzu edo bakotsa bere sokoan ari zen egokitzeko albezain bat gure segipena edo gure hartatze lana euskaraz egiteko. Haiek lagundu gaituzte proiektua egituratzeko, diru laguntzak egiteko, baina gure helburua astapenetik argi zen zela ebaluaketa edo azterketa tresna bat eraikitzea euskaraz. Ahozko hizkuntzaren ebaluatzeko tresna bat. 2016an hasi ziren proiektuarekin Geroa Fundazioa eta Iker Zentroa. Orain testak pasa dituzte eskoletan eta datuen bilketa egiten ari dira. 8 eskola, ikastolak ziren gehienak eta 3 eskola elebidun, katolikoan, iparaldean, kostaldetik barnekaldera, eta 340 bat aur aztertuak izan dira. 4 urtetik 8 urtetara. Azterketa horrekin guk tresna bukatua izanen delarik, eta horrein zinatua izanen da, tresna hori baliatzen ahalko dugu gure bulegoetan, egan nahi du guraso batek deitzen bagaitu, aur batek zailtasunak baititu mintzatzeko, ez da mintzatzen, ahozkera zailtasunak edo ulehmen zailtasunak, guk lehen puntu bat egiten dugu gurasoekin, eta haien lehen hizkuntza, ama hizkuntza euskara bada, ebaluaketa fase hori eginen dugu tresna horrekin. Beraz da gure segipenaren abiapundua ikusteko zertan diren, ze maila duten ahozko hizkuntzako atal ezberdinetan. 13 ortofonista euskaldun daude iparraldean eta geroz eta aur gehiagok ikasten du hemen euskara. Zurregatik, errealitateari egokitzeko beharrezkoa zuten horrelako metodo bat. Adibidez hemen bulegoan 4 ortofonista gira eta 4etarik 3 euskaraz lan egiten dugu, eta bai, hainitz euskaldunak ditugu. Erdia baino gehiago euskalduna dugu. Guraso askoren zalantza izan ohi da eleaniztasunarena, aurrek arazoak izango ote dituzten ala ez. Gisa guziz gaur egun aur gehienak edo familia guziak elebidunak dira forma batean edo beste batean, eta elebiduna jaiten dudalarik ez da bortxaz euskararekin, guk dugu euskara gure hizkuntza, baina elebidunak frantsesa eta beste hizkuntza batekin ere. Beraz, hori da gaur egungo errealitate bat ere hizkuntza mailan, eta aski polita da. Beraz, elebiduntasuna gaurko egoera da gure gizartean. Beraz, hola dugu proposatu behar segipena, egan nahi du kontutan hartu elebiduntasun hori, gure tresnak sortzen ditugularik eta gure edukazioa plantan ezartzen dugularik. Ez da irudikatzen al guraso bati erraitea famili elebidun bati, behorai digoiti bakarrik frantsesa baliatuko duzu eta euskara utzi baztejera edo alderantziz. Egunerokoan ez da hola, ahemanak sortuak dira izan gurasoa eta txematxita lagunekin, beraz aurrorek beharko du handitu aheman horietan eta lortu maila bat ukaiten bizkuntzetan. Ikerketa berri honek berebiziko garrantzia izanen du euskaraz ari diren profesional hauentzat. Urte baten buruan emaitzak prest egotea espero dute eta hortik goiti baliatzen ahalko dute tresna. Eta txaldean guzieri guailotzen bazirezte, gamezela hor ematezele egin izango gira, ratxeko 7 arte eta 7 egitan berritzere julen kierezi. Gure irratiak aurten 40 urte beteko ditu. 1981 abenduaren 24ean entzungai izan zen haien lehen saioa. Baita alduden ostiralean, ziburuko ezak antolatzen du. Familia handi baten zatitxo bat da gure irratia. Hori bai, kide guztien artean zaharrena ere bada.
Gure irratia zen lehena sortzen, 1981, Mitterrand pasaztenean, Uztaritzen, Baionan kokatua zen, orain Uztaritzen gira, baina pixka bat Lapurdiko eremu gehientsuena hartzen du. Ondotik sortu zen Iruliko irratia, Irulegin, orain Donibane garazin dena, ondotik Siberoko Botza, ondotik Antxeta irratia Endaian, eta orain berriki Amikuzeko irratia Donapaleon, eta denek, bost irratioiek sortzen dugu, edo osatzen dugu Euskal Irratiak sarea, eta pixka bat, eranezak Ipar Euskal Herriko edabide gisari gira, bakoitza bere lekuan, baina elkarlan handi bat egiten. Duela 40 urte hainbat helburu zituzten burutan gure irratia sortzerakoan. Gaur egun oraindik ideia horietako batzuk mantentzen dira. Eta 40 urte bai, nork eranen zuen, herri proiektu bada, zinez hemengo jendeak sortu zuena, helburu desberdinekin, euskara bultzatzea, jendea informatzea, eta 40 urtetan zinez edabide bat bilakatu gira, zinezko edabide bat, eta zentzu hortan baditugu funtzioa initz egiteko, beti badugu 40 urte berantago tamalez eranezake euskara bultzatzeko beharra, eta baita ere edabide gisa ere aipatzen ginoen, herri proiektu bat baita, gu gira edabidearen jabe, eta lekuko edabide bat, nahi du eran, kontrapodere bat bezala egiten aldugula, ez da asko gertatzen, badakigu edabideak orain jende gutxi batzuek tiratzen dituztela ezkerta eskuin, hoien poderean direla, eta guk badugu santza hori, oraino, irrati libreak gira, eta guk badugu hori aukeratzeko, ze gai nola jorratu. Urte hurren borobila ospatzeko, 40 urtez euskarari ahotsa emanez lemapean egun berezi antolatu dute Uztaritzeko estudioetan. Haien ateak jendeari irekitzeaz gain gonbidatu bereziak izango dituzte bertan. Eginen dugu gure estudioen ate irekitzea, beraz, hemen gaude gure estudiotan, Uztaritzen, eta beraz, jendea gomitatuko dugu, onera sartzea, ikustean nun lan egiten dugun, gurekin egotea. Aldi berean, eginen dugu saio maratoi bat, erraten aldugu, goizeko 11etan hasiko gira, aratzeko 7 arte, eta hor izango dira eztabaidak, izango dira jokoak, izango dira kantariak, kontzertuak, zer nahi programazio zabala eginen dugu, eta gomitatuko dugu, egun hortara, pixka bat, azken 40 urteetan gure irratiaren proiektuan hurbiletik edo urrunetik parte hartu duten jende guztiak gomitatuko ditugu, eran nahi du langile hoiak, baina administrarioiak, orduan sortzaileetan zirenak, oraino bizi direnak, jende guzti hori pixka bat gure irratiaren familia handia gomitatu nahi dugu egun hortara. Abenduaren 11an beraz programazio berezia egongo da gure irratian. Baina zer gertatzen da egunerokotasunean? Goizeko 6etan hasten dugu berrietan, berriak baitugu antxu egunero, ez dakitzen bat berri sail egunean, baina 8-9 bat izango dira, eta gero badugu goizeko tarte bat, matinala deitzen duguna, hor aktualitatea jorratzen dugu, baina ez bakarrik, baita ere saio bereziak baditugu, adibidez musikari doazkion saioak, kirolari doazkion saioak, bertsolaritzari doazkion saioak, egorritan badugu magazinen bat gehiago kulturari doakiona, eta gero badugu irrati bakotxak ere tarteak baditugu, bere lekuko aktualitatea, zinez lekuko aktualitatea jorratzen duena, gure kasuan Lapurdiko aktualitatea da, eta gutxi gora bera, astelehenetik igandera, eta goizeko 6:00-tatik 7:00-tara, 8:00-tara, hartzeko 8:00-tara, zerbait entzunen duzu irratian. Noski hori guztia aurrera eramateko lantalde sendo bat beharrezkoa da. Gure irratiaren kasuan azken hamarkadetan handitzen joan dena. Nik ezagutut langile kopurua gutxi gora olakoa, baina badakit hasi zela 0 langilerekin, biztan dena, astapenean, bakarrik laguntzailek saioak egiten, gero langile bat, eta emeki gure elkarte irrati hau handitzen joan da, profesionalizatzen joan da, langileak sartu dira emeki, eta bai, bada momentu bat orain 5, 6, 7 urteak etorri horako kopurua dugula, eta bai, hori izanen da, behar bada erronka ere helduen urteetan, atxikitzea langile kopuru hori, eta badakigu irrati elkarteetan ere zaila dena da dirua harrapatzea proiektua aintzinera emateko. Hori bai, langile kopurua ez da azken urteetan antzeman duten aldaketa bakarra. Bertze komunikabide guztiek bezala, adibidez, haien edukiak sare sozialetara moldatu behar izan dituzte. Eta hurrengo hilabeteetan oraindik aldaketa are handiagoa jasango dute.
numerikora pasatzen ari da poliki-poliki, jantxeguak eginak dira. Gure irratia numerikora pasako da jadanik helduden urtetik goiti, helduen sartzetik goiti, jantxegur, helduen irailean edola izanen da. Eta beraz hori ere, ikusi behar dugu, da plustan nola etorriko den, beharko dugu egokitu, tresneria berriarekin. Ari gira etengabe, baina beste Davide guziak bezala, pentsatzen dut, guk ere itzuli hori hartzen ari gira bai. Hogere blokatua izanen ziste, eta baita ere miagitzen aireportu. Aldatuko da irratia entzuteko manera, FMA beti geldituko da, baina tresna berriak beharko dira, pixka bat oraindik pixka bat telebistak egin zuen bezala, numerikora pasazelarik, ez da gauza bera izanen, baina beste aukera batzuk emanen ditu irratiaren dako, da tresneria beharko dela aldatu, guk ere inbertsioak egin beharko ditugu, baitugu jadanik, webguneak entzuten dira orain, telefonoetan, manera askoz, baina numerikoak gauzak pixka bat aldatuko ditu bai. Aldaketa horiei guztiei aurre egin ostean, etorkizunera begira hauxe izango da haien erronka nagusia. Ideia bakar bat erango nizuke, eta kasik dela duela 40 urteko ideia da segitzea. Eta hori da erronka hondiena, biztan dena moldatu uztari guzia, baina proiektuak segitzea jadanik zaila da, zeren eguneroko borroka da, eta hemengo jendeak badaki, laguntzen gaituzte, bakotxak alduen bezala, eta erronka izango da, atxikitzea proiektu hau zutik, langileekin, gehiagorekin, gutxigorekin, gure altipiekin, baina proiektua zutik atxikitzea, eta beste 40 urtez irautea posible baldin bada, edo gehiago betiko, erranezake, hori da, etorkizuna hori da, gurea atxikitzea eta egukitzea heldu diren aro berriai. Zurita beltza, gustukoa edo nahi baldin moduzue, dei dezazu telefonot zenbaki.